harrigarria. Egun honak izkero badien lehizez ziren landatzen ari nahi. Zuek bitartean entzun historioa hau. Uales naiz, lehize zulonetan bizi naiz. Animal deitzen dirate, eta hotxo basatian naiz. Kokorro nortzen, itxainikoa. Diko porrudekin bizi naiz, eta ez dauka sorte hondirik. Eizea. Tipita, eizean basoan, kuku eskutuan, lepuz noa, zingitzan basaltoka, eskuan aizkora, kiskikaska ematen inor baina nubeagoa. Beno hau baitera lepoa proposa eizean betor, oiaz leku deitzen dion. Animalia bat dagoen buruan, bai hortik dator, osain aritu dioz, bere alasei, Aiene, otxo bat da.
Sarla